iPhoneen eta Androiden daudeia EITB-ko aplikazioak. IPTV historia horretan ere burua sartzen egea, naiz eta oso xume egi, laizter egongo da Vodafone TV-in, egongo da Apple TV-in, eta naiz eta esate izuen moduen ez dugu balio erantzirik ematen, eta nik uste eta IPTV ematen duen aukera hori dela, ez? Espero dut denboraekin pixkat hor sakontzia. Agatu ditu gure bai aplikazio edo widget bereziak zenbait marketako. Arazoa da internet telebistan edo ikusiari izateko, bakizu dagoela estandarren kriston arazoa. Marka bakoitzak bere estandarra dauka, orduan aplikazioa bereziki garatu behar da marka bakoitzak dugu. Aigea Samsungekin, LG-ekin, Philipsekin, baina azken finean die soluzioa individuala. Hiru alor edo nagusiki landuko ditugu, lantzen aigea. Alde batetik zuzenekoa, baina horrekin ez dugu inolako ekarpen handirik ematen, baizik eta eskaparate moduan erabiltzen dugu, ez. Zuzeneko emanaldia interneten ja da pixkata aberrazioa, eta gero bai, telebista kartara edo bi zentzutan edo manatzen dugu. Alde batetik, pixkate oso eskatua dalako eta garrantzitsua dalako, da azken 7 egunetako programazio osoa eskubidea dagoen programazioa noski. Gauza batzuk ez ditugu eskubideek emitu da izateko, baina eskubide daukagun guztia egongo da eskura. Azken 7 egunetakoa. Orduan, zabaltzen da, ez da zabaltzen, zabaldu beharko zen halako parrilla bat, telebista parrilla bat, normala, egun batzuk egunekin. Eta horre aukeratzia da programa, hartzen duzu atzoko eguna, atzoko teleberria edo atzoko goenkalea, eta zuzenean ikusi izango duzu. Gero dago beste bilaketa mota batzuk, eta horre egongo da bai, eta ere, eta hori da beste alorra, ETV, Euskal Telebistak, 25 edo irratiak, 50 urteko historia dago. Historia, uste, azken urtetako herri honen historia audiovisuala bertan dagoela, ez? Eta hori ere gure asmoa da jendearen eskura jartzea. Hori artxibo ITB deitu dugu, ITB artxiboa. Hemen zailtasuna daude, lehen Ibanek bideoan ipini duen bezala, edo Ianek komentatu duen bezala, hogeita 10, urteko edukiak zintetan daude. Orduan, hor dago prozesu bat, aspaldi ez egin duna, baina bere denbora behar duena digitalizatzeko, guzti hori digitalizatzeko. Digitalizatzen den hainean, eta noski hasiko gara interes handien daukaten edukiekin, hori sareratzen joango da. Hor, zabizuet, lehenengo arazoa edo lehenengo gakoa da teknologikoa. Garrantzi handia eman diogu kalidadeari, gure ustez, proiektu honen gakoa da erabiltzaren esperientzia. Izan behar du oso erraza erabiltzeko eta gero ikusterakoan eta entzuterakoan kalidade handia eman behar dugu. Bestela jendea naskatu egiten da. Normalian hauek, printzipioz, plataforma honetan jarriko dugun eduki guztiek die programa osoak. Printzipioz ez die klipak egongo baizik eta programa osoak. Ordu bete, ordu erdiko programak ikusi alizateko kalidade handia egon dute. Lizentzia bat daude, ez dago ia zer eginik. Orduan, hauek nolabait sortu behar zuten halako lizentzia modu bat. Trukaketa edo parraketa horri kobertura emateko. Sortu zutena izan zen Creative Archive License, 2005 urtean. Ikusten ez duenez, sortu zenean asmatu zuten lema ere, ez da edo nolekoa. Nik ere guain sinatuko nuke. Ez ikusten duzuen, baina da inglesez hor jartzen duena, baina bilatu, kopiatu, nahastu, partekatu. Erdu,
torri eta lortu. Horretarako, sarean erabiltzen nahi ziren lizentzia motak edo erabiltzea planteatzen zuten. Esan behar da ere, naiz eta BBC-k gidatu edo lideratu ekimena, beste oso gauza garrantzitsua da, historia horretan sartu zitula beste erakunde publiko batzuk. Eta sortzaileak, bere garaian, 2004 sortzaileak die BBC alde batetik, baina Channel 4 Television, beste kate publiko bat, British Film Institute, oda filmoteka, Euskal Filmoteka izango balitza zela hemen, eta The Open University, Universidad Distancia edo publikoa ere bai. Eta proposamen zuten unian, hauxe izan zen BBC-ko zuzendari nagusiak esan zuen esaldia, eta nik uste oso garrantzitsua da. Benetan horrelako esaldi bat aintzat hartzen badugu, edo kasu honetan EITB-ko zuzendari nagusiak hartuko balu. Baina eduki hauek eskriptinen ez dira gureak, Britainia handiko hiritarrek ordaindu dituzte eta gure erantzunkizuna da erabiltzen laguntzea. Oso importantea da hori. Askotan pentsatzen dugu edukiek gurea direla edo... eta ez. Hauek esan bezala, oinarritu ziren garai hartan zeuden lizentzia estandarrekin edo pixkat beraien oinarria izan zen Creative Commons lizentzia, ez? Eta garai horretan, guain pixkatea aberatsagoa da, baina garai horretan pixkat hauek ziren variableak. Alde batetik egilearen akreditazioa, beste aldetik erabilpena komertziala ala ez komertziala izatea, beste aldetik lan horrekin, lan hori ikutu altzan, editatu altzan, egin altzan lan eratorriak edo derivatuak, eta beste alde ze kondiziotan partekatzen zen maitza hori. Eta pixkat hau kombinatuz, ikusten duzu daudela hor grafikotan ikusi alda ze neurrien dira zabalagoak edo estuagoak eskubide horiek, baina azken finean BBC-ko eta lagunak eta bere lagunek aukeratutako kombinazioa izan zen, alde batetik egilearen aitortzea, hori beti dago basean, ez komertziala izatea, beraz ezin zen horrekin saldu esatekin ikatea, derivaturi bai, eta partekatzeakoan kondizio berberetan partekatu hartzen. Lizentzia berbera erabili hartzuten erakoteko lan guztia. Eta beste bi gehitu zizkioten. Eta azken finean, hau edie bost baldintzaik. Komentatu dugu, erabilpen ez komertziala, berdin partekatu, egilearen akreditazioa. Eta bi berriak, edo Creative Commonsek ez dituna aurre ikusten, eta alde batetik ezin zela erabili eduki horiek ez inor iraintzeko, edo urlatzeko, edo txar baten, eta ez da ere, ez propaganda, ez publizia egiteko, ez markena, baina ez da ere ez idea politiko, ez religiosoa. Ezin zan horretarako erabili. Eta bosgarrena, eta pixkat euren ikuspuntutik ikusita, pixkat logikoa da, naiz eta nik ez konpartitu, bakarrik Erresuma Batuan erabilia izango zen, lizentzia hau. Guk hemendik, ez dugu aukerarik eduki horietara heltzeko, edo erabiltzeko. Dago modu bat, baina oso saila eta diru bat harteko. Lizentzia horren inguruan, azkenean talde bat osatu zen, 2004an jarri zen martxan, 2004an proposatu zen, 2005an jarri zen martxan, eta pixkanaka erakunde gehiago gehitzen joan zen, egiten telebista kate bat, museoak eta museo, biblioteka eta artxiboak dituen erakunde publikoak, Teachers TV, telebista edukatibo bat,
Eta ja 2006 urtean itxi izan nolabait esperientzia. Arazoak izan ziren, arrakastak ekarri zuen proiektuaren porrota. Jende eskaera pilo bat zeuden, garai hartan ez zegoen preparatuta servidorek eta oso txikien ziren, ezin zuten hainbeste eskaera jaso eta erantzun. Orduan nolabait gehatu zen, ez zan itxi, ze guaindik hor sartu ziren klipak edo edukiek eskuragarri daude, bai British Film Institute, bai Teachers TV eta bai Open University, guaindik lizentzia horren menpean dauden edukiak lortu dezakezu, erresuma bat duen. Baina, printzipioz, esperientzie itxi egin zen. Beste hausnarketa prozesu bati ekin zioten. Eta hausnarketa prozesu horretan pertsonajea aurkeztu nahi dizuet. Tony Agek da, BBC-ren artxibo garapenaren arduraduna. Kontroler esaten duten, bere izenez. Eta zergatik aurkeztu nahi dizuet, ze nik uste honek, pertsonaje honek, lehen urteko urriak 28an, egintzun proposamen berri bat hildo honetan, eta kontzeptu bat nolabait aurkeztu zuen gizartean. Eta nik uste oso kontzeptu itxaropentsua dela, politia, eta ni behintzat buelta asko ematen dizkiodanak, eta gure komunitatean batez ere euskara arloan eta erabili beharko, nik uste erabili beharko duguna. Hemen dago bere hitzaldia, baina, pixkate atera ditut esaldi batzuk, ze nik uste garrantzitsua dira, pixkate azpimarratzeko, ez? Hasteko ja, bera, esaten dizu bezala, artxiboen arduraduna da, BBC-ko artxibo arduraduna, baina bere burua aurkezteakoan, berak esaten du, nire lana da BBC-ko artxiboak publikoari ailegaraztea. Ez da artxiboak odatzea, edo artxiboari etekin ekonomiko bateatzea, edo ondo antolatzea, ez. Oso argi dauket, artxibo hori jendea ailegaraztera dela nire lan nagusia. Gero, azpimarratzen du, edo hanbeste datu ematen ditu, pixka justifikatzeko aurreko proiektuaren porrota, porrota, estatu nahi dugu, tamainan datza, batez ere, izugarrizko tamaina BBC-ren artxiboa, pentsatzen du, laro urte edo dauzkan telebista batek, Inglaterra eta daukan poderiarekin, ez? Gero, esaten du BBC-ek erakunde publiko eta beste bidelagunekin elkarlanean estu sortzeko ingurugune askea interneten. Non interes publikoa duten kulturproduktuak eta haiekin lotura duten edukiak gorde, aurki, erabili, partekatu eta garaitu daitezke. Berak nolabait kontzeptu honi deitzen dio eta nik uste entzungo dugula kontzeptu hori buruz asko hitz egiten eta nik uste hemendik ere garatu beharko dugula alako zerbait. Deitzen dio digital public space. Eremu publiko digitala. Eta bertan, sartu beharko dugu, bai noski EITB, baina baita ere, eta hemen nahi botatzen dut erronkan ez, eta igual ez da foroa, baina Euskal Herriko Unibertsitatea, bai beste erakundi publikoak, eta baita goiena,